Bueno, bida hoki, zorionak lehenengo eta eskai guzu, nola joan da karrera? Bueno, lasterketa gaurkoa nahiko kontrolatuta edo eraman dut, gaixorik egon naiz aurreko asteetan, eta ni neu ere ez neon oso ziur, nola aurkituko nintzen karreran, da alun neska batatea da, eta haren atzetik, eta primoa mantentzen, lasterketa erdira arteola, gutxira bera, eta handik aurrera ni jarri naiz aurretik, eta pixkanaka joanen egin naiz aurrera. Zer ituzazu ibilbide aldaketa? Oso ondo, ibilbide aldaketa oso ondo dago. Zer kendu duten zatia, gora bera asko zituen, eta hor hankak asko mintzen dira, oso ondo. Zuri hobeto zegokizun, ibilbide aldaketa zanet, zure zagorintzeko hobeto zen? Bai, ni nahiago ditut distantzia berdintzai, gutxera beratxan nahi dut, baina laua. Gora berak, batez ere, karrera hasieran bali badaude, oso bixiateatzen bagea, hor muskularki hasten dira asko sufritzen, eta gero bukaerarako hori zugarrizko minaiten. Eta zer dut zaizu, gaur lasartzen zuen giroa? Giroa beti bezala paregabea, oso ondo antolatuta dagoen lasterketa da, eta beti azpimarratzen dut umeen korrika festa, oso ondo antolatuta dagoela ere bai. Mila esker. Zuei, eskerrik asko.